bueno, bosta tasean gaude, eta hemen esaten diguna da, egin behar ditugula, materialak aurreko zerako bian egin dugun materialen, elkarbanaketa bat, ez? Klasearen gustuaren arabera, eta nik, bueno, gustu horiek banatu izan ditut, pizka bat, alderdi teorikoagotik ondo jasaten dauen gelaren zatia eta pizka bat beste ikasteko modu bat behar dauenaren ikuspegia, ez? Orduan, nik honetarako pentsatu izan dut pizka bat arago jun eta bideoak egiteko erraminta kurioso bat erakustea, adibidez, izango litzateke, erronka batetarako edo erronka baten aurkezpenako, edo klasean gaia aurkezteko bideo txiki bat, pizka bat izotza apurtzeko, eta gero, beste beste bi erraminta oso niretzat oso onak, bueno, gai hau lantzeko. Gaia zaila da, beza da, gai teknikoa eta nahiko konplexua eta gora beratzua eta hitz tekniko jario handia daukan araudioa da, eta baina jakin behar da azkenean, ez? Eta orduan, nola ingo dugu? Bueno, lehengo gauza bideora jungo gara, bai? Orduan, bideoan gaia klaseari aurkezteko edo pizka bat izotz hori apurteko, render forest erabiltzen dut. Bai, orduan, dauz pilo bat, baina, bueno, hau erreza da, eta nahiko erreza da, eta oso ondo dago. Hori bai, bideoa 30 segunduko inguruko bideoa da, hori, pizka bat, Orduan, zer jarri diot frontean. Crea un vídeo en euskera para presentar a una clase de FP el tema del IVA en el territorio histórico de Vizcaya. Bai, hau izan da. Orduan, zer izango da horrengo pausua? Elige una forma de crear tu vídeo. Caricaturesco con plantillas, con imágenes generadas por IA, nik realista la jugonas. Bai, orduan. Pentsaten dago, bai. Bueno, pentsaten dagoen bitartean, jarraituko dugu, ez dela gero bidea pasaten da, eta denborarik ez ditematen. Orduan, algo salió mal, failed to fence, a ver, eta aquí, tan ondo hau, es, crea un vídeo, bai, siguiente, realista, bai. Idioma autodetektar, baina euskaraz esan diot, elección de la IA, la voz, bai, eta ez da egiten hemen. Venga, egingo dugu la elección de la IA, ¿vale? Orduan. Ja, lanean hasiko da, suposatzen dut. Hori da. Nuko laua, bosta, seia. Eta gu jarrituko dugu, beste elementu hauekin. Bira, klasearen sektore teoriko horrentzako, edo pizka bat teoria hobeto onartzen dauen sektore horrentzako, edo gustoko hau duen sektore horrentzako, Claude, hau, instrumento hau oso ondo dago, ez? Hemen pilo bat gauza egiten ditu, hemen denboraz pizka bat eskaz gaude, 15 minututan egin berdalako guzti hau, baina, bueno, hemen ja ni pronta sartu diot, eta esan diot, prepárame un buen módulo de aprendizaje con el archivo adjunto. Eso sí, que sea en euskera, sobre la norma foral de IVA en Vizcaya. Vale, orduan. Archivo adjunto horti daukat, baina ez diot jarriko. Gero, ea zer egiten dauen, vale.
sobre la norma foral de IVA en Bizkaia. Vale. Solo un proyecto, bai? Eta vale, venga, probatuko dugu, a ver. Vale, orduan. Hor hasi da lanean. Vale, eta hemen ja bideoa prestatu digu Render Forest. Biratu dezakegu ea zer esaten digun. Bienvenidos a nuestra clase sobre el IVA en Vizcaya. Hoy estudiaremos cómo se aplica el IVA en nuestro territorio. El IVA tiene diferentes tipos y tasas. Veamos cuáles son. Comprender cómo se calcula el IVA es esencial para los negocios. Analizaremos ejemplos prácticos y casos reales de empresas. Finalmente, discutiremos las implicaciones del IVA para los consumidores. Gracias por su atención. ¿Tienen preguntas sobre el IVA? Bueno, hemen bideoa oso ondo dago, baina prontean ez dakit hor egondan arazotxo horrekin ez digu euskaraz egin. Gero bideoen euskera. Vale, saltatu egin da euskerako zerau, baina egin izan ditut eta euskaraz egiten ditu. Bai, bestela berriro emango diogu. Bai. Baina oso ondo gonda bideoa, asko gustatu zait. Ondo gonda. Berriro bueltatuko gara. Bada espadan, hemen jarriko digu, naiz eta crea un vídeo en idioma de euskera para presentar una clase FP. Vale, venga. Ea honekin, baina ez dau behar, holakorik, baina kasu honetan, baina bideo oso ondo onda. Oso ondo. Vale. Vale, hasi da berriro eta gu gemitzan hemen. Vale, orduan, hemen egin digu. Eta hemen ikusten dugu egin digunaren emaitza, eta emaitza oso ondo dago. Oso ondo dago. Descargar como un PDF, hemen daukagu aukera. Jitxeko dunuke, guardar como un PDF, nahi dugun zeran. Ai, ama. Vale, orduan, ikurri. Hemen ganaukan zergak. Bueno, hemen eukiko genuken. Vale, gure araudi guztiarekin, hor sartuko genuke. Eta bai, gero hemen ikusten dugu, bueno, egin digula holako sarreratxo bat. Eta ondo. Hemen agertzen dira telefonak eta dana jarri dizkigu. Baina, bueno, oso ondo, oso ondo dago. Galdetegi bat, oinarrizko kontzeptua. Zer esan nahi du bez akronimoak, balio erantzaren gaineko zerga. Lako gauzak, oso ondo. Vale? Orokorrean, eman diogun zerarekin, ondo dago. Vale. Gero, daukagu bideoa. A ver, kasu honetan bideoan zer egin. Bienvenidos a esta clase sobre el IVA en Vizcaya. Vale. Hoy aprenderemos cómo se aplica el IVA en nuestro territorio histórico. El IVA es un impuesto indirecto que afecta a todos los consumidores. En Vizcaya, el tipo general de IVA es del 21%. Existen tipos reducidos para ciertos bienes y servicios. Es importante entender cómo el IVA impacta en nuestras finanzas.
Gracias por su atención. ¿Preguntas sobre el IVA? Bueno, berriro ere euskararekin arazoak ditu, baina benetan, euskaraz egiten ditu, azkeneko aldiz frogatuko dut. Hasiko gara, ez dakit. Baina bai, euskaraz egiten ditu. Azkeneko zeran. Bueno. Venga. Lección. Hemen euskaraz eukiko nuke, no? Ez da gertzen baina badago, euskaraz egiten dago. Egiten ditu, egiten ditu. Bueno, eta hemen daukagu tean. Eta tean, hau bai da, klaseren zera horrentzako, agian, alde teorikoagoa gehiago kostatzen zaion sektore horrentzako. Hemen ja, gelditzen zaigun denbora, honekin ibiliko gara, ez? Hemen igotzen dugu, murriztua igoko dugu, bai, sortzen dau, hartzen dau, analizatzen dau. Eta hemen dituen hiru aukera hauek, oso interesgarria dira, ez? Hemen, Smart Study bat ematen dau, eta hemen galderak egiten ditu. Galdera sortzen ari da. Hau, den ikusi dugu. Vale, zer da balio erantzaren gaineko zerga? Kontsumo gaineko zerga bada, bai. Ondasun transmisen ez, errenta gaineko ez. Hurrengo galdera. Nor biltzen du balio erantzaren zergaren kobrantza Bizkaian? Bizkaiko Foru Aldundiak, claro. Zer gertatzen da 10.000 euroko irabazi dituzten sujeto pasibo Bizkaian egiten duten jarduerarekin? Bizkaiko Foru Aldundiari ordaindu behar diote. Bueno, ikusten duzu, ez? Hau oso ondo dago. Eta ero bestetik, ikasteko gida bat bai egiten dau, gero hemen deskargatu daiteke. Baina oso ondo, bideoa. Ez dakit ja galdu ditudan pilo bat bideo egin ditut. Hemen egin digu ikasketa gida, bai? Lurraldetasuna, zergapeko egitateren mugaketa, oso ondo. Komunitate beharreko eskurapenak. Hau da pizka bat. Hau, esan bezala. Eta gero flashcardsak, hau oso interesgarria da. Bale, orduan, hemen hauek sortzen ari dira, baina zer da ondasun igarri korporala? Fisikoa, ez? Lekuz aldatu daiteken ondasun materiala, claro. Hori da, hurrengoa. Ondasunak entregatzen edo zerbitzuak eskaintzen dituen pertsona fisiko edo juridikoa. Enpresa edo enpresarioa. Hori da. Eskuratze intrakomunitarioa. Bueno, da beste herrialde batetik hartzen dugunean
zera bat, ondasun bat, edo zerbitzu bat. Europar Batasunak beste estatuko baten kokatutako ondasunen erosketa, hori da, eta hona etorri behar da. Europar Batasunetik kanpo kokatutako ondasunen sarrera. Ba, izango litzateke importazioa. Ematen diogu hemen, eta importazioa. Vale? Bueno, ba, hauek dira nik erabilitako erramintak. Vale? Espero dut balio izana. Eskerrik asko.